Azken aste hilabete hauetan inguruko komunikabideetan agertutako berrietan jarri dugu arreta. Kirolaren inguruko berrietan hain zuzen ere. Ze leku betetzen du emakumeak horrelako berrietan? Komunikabide garrantzitsuetako portadak gizonek betetzen dituztela konturatuta, gure bideo honetara emakume kirolarien ahotsak ekarri nahi izan ditugu. Horretarako 3 garai diferenteetako emakumeak izan ditugu informanteak. Frankismo garaiko emakume kirolaria, frankismo osteko emakume kirolaria eta azkenik institutoko neska kirolari gazteak. Frankismo garaira salto egingo dugu. Edurne Murillo Euskal Herriko Unibertsitateko Jarduera Fisiko eta Zientzia Fakultateko eta Euskal Ikaskuntzako ikerlaria dugu sasoi horretako aditua, eta berak eman dizkigu garai horretako datu gehienak. Frankismoak oso garbi zuen generoa eta klasea errespetatu behar zirela. Helburu horrekin sekzion femenina erakundea zuten, emakumeren rola eta betebeharrak sustatuko zituena. Gu data gero, Franco eta Francoren aldekoek garaipenari esker, orduan sortu zen erakunde berezi bat emakumeen kontrola eta emakumeen hezkuntzarako eta hau zen emakume sekzioa, gaztelera sekzion femenina. Eta beraien burua izan zen 1976 urtera arte, Pilar Primo de Rivera. Betiko burua, hasieratik bukatu arte eta badakizue, beraien agurra hori zala. Frankismoak argi zuen emakumearen lekua etxea zela eta familiaren zerbitzuak egin behar zuela lan. Kirolari dagokionez ere emakumeak zein kirol praktika zezaketen agintzen zuten. Igeriketa, voleibola, belar jokeia, arkutiroa, esgrima, tenisa eta golfa. Eta nik uste dut polita da jakitea zera gure lehenengo olimpikoa, emakume olimpikoa izan zala Jone Belaustegi Goitia. Andra hau berez Bilbon jaio zen, baina gudagatik bera eta bere familia osoarekin Mexiko aldera ospa egin izan behar zuten. Eta hor daramatza bere bizitza gehiena, baina berak beti esaten dauenez, bera bizkaitarra eta euskalduna dela, eta berak Mexikoren izenean Londoneko Joku Olimpikotara 1958 urtean joan zan eta parte hartu zuen berak, igeriketa jausietan badakizue trampolinetan, ezta? ¿Cuándo empezaste a jugar a hockey? Lo de hockey tuvo que ser después todo de la escuela, 15, 16 años después de esa edad. Sí, porque hasta los 18, luego ya quieta parada, ya nada. ¿Y era habitual que las chicas practicaran deporte o no? No, había, no sé cómo decirte. No era tan corriente. Pero ya te digo, yo como siempre me ha gustado todo eso, a mí me llamó la atención hasta con esas edades, ¿es verdad? Garai hartan, emakumeen artean kirola praktikatzea oso elitista zen. Emakumeen kirola oro har klub pribatuekin lotuta zegoen. Jolazeta eta Deportivo de Bilbao klubekin adibidez. Frankismoaren azken urteetara arte ezen emakumeen kirol praktika mundu elitista horretatik atera. Gure bigarren informantea dugu garai horretakoa. Nerea Onaindia 1970 urtean jaio zen, eta 2002 urtean atletiken jokatzen hasi zen. Gaur egun futbol aktibotik erretiratuta dago, baina argi dago berak eta bere kidek utzitako ondare handia izan dela. Kaixo, gaur Nerea Onaindiarekin gaude. Kaixo. Eurak izan ziren San Mamesen jokatuko zuten lehenengo emakumeak, eta Nerea Onaindia da San Mamesen gola sartu duen lehenengo emakumea. Zu izan zinen lehenengo gola sartzen San Mamesen. Zer sentitu zenuen? Momentu horretan barrutik itxelezko posa, ekipoarekin konpartitu nuen, eta gero benetan barnetik pentsatu nuen zela hainbeste urtetan zaren nako lanaren sari bat. Entrevista honen helburua zure iritzia kirol matxistari buruz hitz egitea da. Eta zer pentsatzen duzu kirolan dagoen matxismoari buruz? Nik uste dut, horren arte kulturala izan dela asko eta lehen izan dudan bezala, gauzak ez dira egun batetik bestera aldatzen, eta komunikabideen lana nik uste dut dela, derrigorrezkoa normalean telebizatik ikusten duguna, ona bada,
mutilen kirola txarra denean ez duzu ikusten, aldatzen duzu kate, baina ona bada eta ikusgarria bada, azkenan engantzatzen zara eta benetan kirola gustatzen bat zaizu, orduan aurrera egiten duzu, ikusten duzu, praktikatzen duzu, orduan ikusten dut komunikabideen papera zuten garrantzitsua dela. Nere onaindiaren belaunaldian neskek ez zuten oro har kirolik egiten eta egiten zutenak ere erretiratuta daude orain. Zu jolastu zenuenetik orain arte zerbait aldatu dela uste duzu? Bai, zerbait aldatu da, ez askorik, baina zer aldatu da, gaur egun adibidez, emakumezkoen kirolean ekipo profesional gehiago daude, eta nik jolasten nuen adibidez ez zegoen fitxa profesionalak zen amateur guztia, eta orain bai fitxa profesionala da, soldataren bat jasotzen dut ere bai, gizarte zegoen izan kotizatzen dut, baina ez da nahikoa bizitzeko, beti edo ikasketekin edo beste lan batekin osatu behar dute. Baina gure azken pausua belaunaldi berriengan arreta jartzea da. Gure ikastetxeko geletan galdetu eta gaur egun neske kirola egitea nahiko orokorra dela ikusi dugu. Kaixo Eider naiz, 16 urte ditut eta atletismo egiten. Kaixo Maria naiz, 16 urte ditut eta futbolera jolasten dut. 14 urte ditut eta saskibaloi jolasten dut. Ni Dulce naiz, 12 urte ditut eta korrik egiten dut. Kaixo Marina naiz, 13 urte ditut eta beisbolan jolasten naiz. Zein izango da neska hauek utziko duten ondarea etorkizunean? ¿Y cómo ves el futuro? ¿Ves que las chicas se van equiparando poco a poco? Sí, ahora cambia todo, Jesús. Muchísimo. Entonces, que... Ya no tiene nada que ver con mi época, madre mía. Eta etorkizunean onera latxarrera aldatuko dela uste duzu? Nik uste dut, onera jango dela beti, nahiz eta apurka. Ni 14 urtekin hasi nintzen jokatzen eta utzi nuen 35 Eta urtero zer hobetzen joan da, baina beti muti baina askoz gehiago borrokatzen, eskubideak hori bermatzen eta borroka handiekin. Ez dut uste inoiz parekatuko denik, zoritxarrez, baina ez kirolean ez da lanean, ez da desartean. Eskerrik asko. Etorkizunean onera latxarrera joango dela uste duzu? Nik uste dut emakume hori falta zaigu gaur egun, erreferente kirolari bat, zera azken finean beti gure erreferente guztiak gizonezkoak dira. Eta orduan bai masmedietan, periodikoetan, aldizkarietan eta bar, beraiei leku handiago ematen zaie. Eta orduan guk jarraitu nahi dugunean kirola egiten edo, ez dugu esaten askotan ez entrenatzailerik, ez tokirik, diru gutxiago erabiltzen da klubetan, eta orduan nik ez dut uste, ez baldin badago gure partetik jartzen emakumeok, gizonen parte baita ere beharrezkoa da, baina zaila daukagu. Eskerrik asko.